Espainia 1986an Europako merkatuan garai hartan, Europar Batasunean sartzeko zegoela, Europako agintariak kezkatu egin ziren, ze erabaki bat hartuta zegoen, ba hainbat itzulpen egin behar zirela hizkuntzatik hizkuntzara han sortzen ziren dokumentuena. Dokumentu asko eta asko oso teknikoak, ez da? Eta orduan, noski behar zuten terminologia banku bat. Ari ziren sortzen. Baina, eta estatu bakoitzak ba, egiten zituen behar ziren lanak ba, ura elikatzeko. Baina Espainiako estatuak ez zuen ezer egiten. Eta nik ez egin nola, baina guk gu joan ginen, zehara, Luxemburgora, uste du joan ginela, eta egitzen genuen, guatzen nahi, Gottschalk jaunarekin, zanango arduraduna, eta esan genien, buk gogola taula lan iten dugu, eman genizkion alako erakusgarri batzuk eta abar, eta presteuden gurekin tratua egiteko, izan gintezen, nola baita esateko, Espainieraren terminologia bankua. Gureak Espainiera ere bat zeukan, frantzesa ere bai, erdun, baliokideak eta ikusi zitezken ondo askoan. Eta haie preste zeuden, baino itxuraz, Madrildik esan zuten, kontuz, haizu, Euskaldun horiekin zer egin behar duzu zuek. Eta dana bertan bera gelditu zen.